Bueno, kontatu iguzue, Movember movimentua. Nundik handator? Hau ez da guk inventatutako zerbait, ez da? Hau etorri zaigu Australiatik. Australiatik? Australian sortutako mugimendua da. Vale. Mutiko batek minbizia gizon, eta bere lagunek bizkat indarra mateko erabaki zuten danak bibotea ustea. Eta, hortik pixkanaka, eta hilabete guztie utzi zuten bibotea. Eta izan zan, azarua, ez da? Azaroan. November. Bai. Moustache, bibotea, eta November azaroan hilabetea digen. Vale. Eta hori zeba izan zan hori, fetxako lako darratu zibelako behaiei, eta hori hola zizan da hola? Pentsatzen de baiet, ala kontzituko zon, eta horrela zizan. Eta, gero, konkretuki ordizira, zabaldu zan errubiaren bidez, oso vinkulatuta onda beti errubira. Eta hasi ziren etortzen jokalari batzuk Noa Zelanda berritik, eta hori, bigotea ekatzen zuen, usten zuen, eta, galdezka jendea, eta zergatik, eta... Nire surfista ikusi zio, surfista, desente ez da gita Australian Balikenan eta... asko ezaguna da, mugimendua. Hemen oraindik jendea ez du ezagutzen, baina han, eta han, Australiatik honea heldu da, oseo ze mundiala da, edo... Bai, mundu osoan, txar, bai, hori, eske zabaldu da pila bat errubi jokalarien bitartez batez ere, Guzti juzu beti bai argentinarrak, inglesak, toki guztitakoak eta selekzioarekin jokatzen dutenen eta ora telebistan asko ikusten da eta hortik ikusi izan da, vale. Betu gozat eskatuko dizut, aurrean buru danak endu? Eta gero gainuntzeko egiten eta hola nila buru danak inaziko nago markatzen, hemen zartaian. Vale. Eta gero hau batez ere etorri zen, Ordizin errubi ekipoan. Jokalari bat handik etorri, eta azaroa aiatu zenen, azaldu zen entrenamendu batera, bigotekin, eta digo, bala, ostra, eta bigotea ze, hau eta hogatik, eta hortik aurrea, hango hierrin behintzat lehenengo Ordizin izan da. Gero 6-7 urte, eta gero gutxinakaia, behasaingo jendea zeginen, bizkanaka ere, Lazkaon, eta hortan ere, hiru herrin arten, bizka historia moitzen, Eta azkenien Movember movimentuan helburua zein da? Dade, bi helburu diferente bezala, Bat, egon zan, ikerketarako dirua lortzea, azkenen, ja behin minbizia norbait daukela zaintzeko, ez? Eta gero bestalde da kontzientziazioa. Jendeak jakitea ze arazo daun, bai, minbiziarekin jendeak asko binkulatzen du minbizira, baina beste ardaz badau, eta da osasun mentalare bai. Ze gizonezkoetan kriston arazoa da mundu mailan, suizidioa. Bai, Eta orduan honekin lotuta dago. Eta batez ere gizonak. Vale. Gizonak, Eta, zehazki zergatik, ze suizidiokin gizonezkokin zer ikusi daka? Munduan, suizidatzen da gizonezko bat minuturo. Bai? Bai. Eta suizidio guztien, 3 laurdenak dira gizonezkoenak. Lautik 3 gizonezko dituk. Bai, dago tabu handie gizonezkoan artean, gure arazoak norbaitekin komentatzeko, psikologara jutea, eta, azkenean barruan gordetzen dugu dana, eta... Gehiago kostatzea zaigu, azterketa hori egitea, dakasunean jenden aurren esatia... Hori noski, hori tabu bat ezela da. Bai, Zure emakumeen arten multzo baten hitz egiten hori naturaldadekin egiten, baina gure arten, zu pentsatu dutxan zalela, eta autoesplorazio bat, biribilak ikutxu, daukete, eta gero lagunen arten, poteo baten, ezkaten dutxan ez da, hori da, desde luego, gure arten, minbiziaren kontra bi gautia importanteak, investigazio, ikerkuntza hori minbiziaren zuzenen, eta gero da gizonezkoak esploratzea bere barrabilak, azkenen, eta kontzientzia okitzea jun barra dauketela urologoarena eta prostata batez ere kontrolatu beharra dagoela. Adibidez, bai, esaten danez,
emakumezkoek, bularren mimizia ja, bakie 40 marrutekin bai obai probakitea jun berdiala. Eta gurian badago zerbait inda eta ez geha juten, o ez dago zerbait estipulatua, edo? Ni adibiden normalen urtero juten naiz. Urologo gara, prostata ikusi, eta bueno, bier. Dago, edade bat hori medikuek aholkatzen ditu, ez? Zenbat urtetik aurrea aholkatzen du hau? 50 urtetik aurrea. Hori prostatakin bat ez ere. Gero ja, biribiliko mimizekin ja, gaztego kasten die. 15-16 urtetik aurrea ja, bai, aurrea ja, bai. Prostatakin, prostatakin ja, normalen 50 aurrea. Bueno, bai, batano junbiargea hori behitzea, bai, porque gero askolako gauzak lehenu harrapatuta asko sobeto izaten dira, eta berandu baino lehenu, ez da? Autoexplorazioa eta zehaztena, hitz egin, nonbaitekin, lagun batekin, oso lagun badekazu, komenta zer, eta laguntza askatu, hori da, derri horrez hori mara da.